Separatzea, hostia, hemen txegan infernu, beste, zombien bide bat, zombi txikizek inoten jau, hostia, lasai, hileko izkiat. Hemen txagintzen jolazten John Slug 56rekin, beste, arpiden nuen bada, eta, partidatxo nahiko interesgarri egin genuen, bai berak eta bai nik. Egia esanik puntuazio hobea egiten dut, media, bajas muertes esaten den media hori hobea egiten dut, baina tira, bigarnak egiten naiz. Bueno, hori, spoilerra izan da. Eta hola bueno, jarraia musika epikoa, eta hurrengo arte, aio, eta eskerrik asko jaztatik Jon Slug 56, izonontxa, atxo! Yihi!